Joseba Sancho nauzue, Zubi argitaletxeko zuzendaria, eta kontatuko dut labur-labur zelan iritsi nazen ona. Lehenengo bat esan behar dut filologia mundutik natorrela, baina lehenago delineakuntza industrialetik pasatuta nagoela. Hori kontatzen dut pixkat bitxikeria moduan, zelan pasatu nintzen zenbakietatik letretara. Eta gero letretan murgitu nintzenean, lehenengo pausuak Labairuko etniker taldean eman nituen. Han Adolfo Arejitak bidemanda, hartarako bidemanda, han ibili nintzen Juegos Infantiles en Baskonia izeneko lan mardulean redaktore, eta oso eskola hona izan zen, aurre editore moduko izeteko, ez? Handik eta hannen bilela, Zubiatik ditu zuten, Zubia Santillanatik, zera laguntzaileak behar zirela, eta araxe joan nintzen. Testu liburutarako zen. Orduan egin behar ziren, testutxoak, irudiekin lagundu, eta, geroan hainbat testu liburu erakutsi zizkidaten, eta egia zen lan erakargarria iruditu zitzaidan. Eta alantxe sartu nintzen, 82an, edizio inguru horretan, eta ordutik eta apurka-apurka eta poliki-poliki bidea egiten joanaz, gero laguntzaile finko egin ninduten, gero editore laguntzaile, gero editore, eta urte batzu dira bertoko zuzendaria nazela. Zubia, esan beharra dago, Zubia argitaletxea, Santillan argitaletxearen barruen jaio zela, eta alde horretatik gure lana mugatzen zen moldiztegira joan aurreko prozesura. Hor kokatzen zen gure jarduna. Eta esate baterako hasierako taldean, lehen aipatu ditudan Xabier Monastero eta Xabier Sarabitiaz gain, adibidez Miren Pellejero egon zen, maketatzaile, orduan idazkari eta gerora maketatzaile, oraindik ere taldean dabilena. Eta han ibili zen Jose Luis Mendiola, beste bat teknikaria, informatikaria, gero, beste bat izen bat aipatu beharrekoa, Zurina Asteazu, berazan pixkat maketatzailea alde batetik, baina gero diseinatzailea ere bai. Hori da pixkat lehengo Zubia, ezta? Eta gero, pasatuko nintzateke oraingo taldea aipatzera, ze hor egon zen, etenik esan egon, baina badakizu batzuk joan besteak etorri, taldea eraberritu zen. Eta bigarren aro horretan, Ainhoa Basterretxea aipatu behar dut, hasieratik lagun izan nuen, bide lagun proiektu honetan, hor dago Josu Goikoetxea, hor dago Jon Ander Rojo, hor dago Lander Rasaola, Ane Barrenengoa, Arantzale Garreta, oingo taldea, ez da, 7-8 laguneko taldea osatzen dugu. Baina, lehen esan dut moduen, gu prozesu horrez arduratzen gara. Hau da, hemen ez da inprimaketarik egiten, eta horri inprimaketarik ere ez. Gure prozesua amaitzen da, maketa zuzentzen dan unean. Eta alde horretatik, aipatuko dut labur-labur, zelako izaten dan prozesu hori, ez da, argitalpen prozesua, jende askok espaitaki liburu bat edo testu liburu bat eskuan hartzen dugunean, jendeak ez du jakiten ze prozesu edo zelan dagoen aurretik. Esate baterako, lehenagoko ni etxe honetara sartu nintzen garaian, beti originaletik abiatzen ginen, baina originala zen paper zuria eta eskuzko zirriborroa, arkatzez edo boligrafos. Hori izaten zen lehenengo pausua. Gero hori, egiten zen diagramatu, sartzen zen ordenagailuan, eta testua pikatzen zen, eta pizkat espazioak aurre ikusten ziren. Horren ondoren, irudia planteatzen zen, irudik gila etortzen zen, esaten zitzaion, hemen hauxe eta hauxe nahi genuke, zuk zelan ikusten dozu, arekiten zituen zirriborroak. Zirriborro horiek maketara sartu, eskaneatu maketara sartu, hori dana batera egiten da. Eta, hasten zen montatzen, maketa, ezta, maketa bera. Hor, zuzenketa prozesu osoan zehar izaten zen, 3-4 zuzenketa osaten ziren. Horretan eskara larregi aldatu, ez? Azkenean kalitatea neurri handi batean zuzenketatik dator. Zuzenketa eliditzen denean, gero gertatzen da. Orduan, hori zuzentzen zen, eta azken irudien azken bertsioak sartzen ziren, kolorea, maketari beste buelta bat ematen zitzaion, eta tipo handitu txikitu izenburuak, margenak, eta hor ikusten zen liburua, zelan baitez. Eta hor beste zuzenketa on bat egiten zitzaion horri, arte finala deitzen diogun horri, eta
ja egintzen zen tailerreko maketa. Tailerreko maketa da, jendeak ulertzeko moduan, sasi liburu bat egitea. Gero, anekdota moduan esango dut, zein dan inprimatzaile batentzat pekaturik handiena eta editore batentzat biziorik gozoena. Maketa datorrenean, liburu bat daukazu eskuartean, baina inprimatzaileak esango dizu hori ez dela ukutu behar. Hor bakarrik zuzendu behar dela, halako akatz larri bat egon eskero. Baina ez dago plazer handiagorik editorearentzat hor boligrafo gorri hartu eta hor zuzenketa egitea baino. Maketa horrekin ja zubian amaitzen da prozesua eta hori ja Santillana arduratzen da gainerako guztiaz. Orduan hori ja tailerrera eramaten da eta orduan adosten da tiraldia eta inprimatu egiten da. Hori alderdi materialari dagokionez, baina beste alderdi bat dago oso garrantzitsua ez materiala eta da horko agente guztien arteko harremana. Gurea argitaletxe txikia da, lehen esan dudan moduan, 7-8 lagunekoa. Orduen, horretekoz gauza onak eta txarrak. Gauza honena, produktu esasi artesanal guztia daukatena, mimo hori, hemen danok gara editore batzutan, beste batzutan denok gara zuzentzaile, denok gara aholku emaile, eta interakzio horretatik kalitatea sortzen da. Hori da gauzarik handiena. Txarrena, oso mugatuta gaudela, baliabidez eta askotan kanpora jo behar izaten dugu, laguntza eske, batzuetan nahi baino estuago ibiltzen gara. Gu saiatzen gara aldugun inean, sortzaileak sortzaile modura hartzen, eta bide ematen diogu eurei ere prozesuan parte hartzeko eta prozesuan ekarpenak egiteko. Guk ikasi egiten dugu, editore ikasleak. Lehenagoko garaietan, behar bada editorearen figura askoz itxiagoa, askoz hertsiagoa zen, ezta? Egileak lan aurkezten zuen, eta editoreak zaukan giltza esateko gustatzen zait edo ez, publikatuko dut edo ez. Eta hori amaitzen zen harremana, gero ja editoreak egiten zuen nahi zuen lan horrekin. Gaur egun hori asko aldatu da. Eta gurean, nik gurea kontatu behar dut, hori mimatu egiten da. Sentimentu kontrajarri bi izaten ditu editoreak produktua eskuan hartzen, produktu bukatua eskuan hartzen dauenean. Lehenengo sentimentua da gogo betetzekoa, ezta? Hor dago zure lana, ordu asko sartu dituzu, produktu amaitua da, itxura honekoa eta bar, ezta? Lehenengo kolpean. Gero dator alako neke pilaketa bat, ezta? Lan horrek izan ditu hainbat zuzenketa, arazoak, konponketak, eta horrek guztiak nekea sortzen du, eta batzuetan bizkat asebetetze sensazioa ere bai, orduan behar izaten da denbora. Baina ederra dan, liburu hori apalategian utzi, eta handik denbora batera berriro hartzea, edo askotan egiten duguna etxe honetan, material berriak proposatzen ditugunean, zaharretatik tiratzen, edo zen dugu, orain dela 5 urte antzeko zer egin duen, ekar dezagun, eta ekartzen dugu, eta askotan esaten dugu, eta motza da guk esatea, esaten dugu, ze ondo egin duen liburu, ze polita. Katalogoak dira gure produktuen erakusleioak. Orduan, testu liburu gintzatik hasita, testu liburua fungibleagoa da literaturakoa baino. Azken batean nahiko izaten da lege aldaketa bat, edo kurrikulum aldaketa bat, badan aldatu behar izateko. Behar bada maizegi, gure gustorako. Baina hor, lehen esan dudan moduan, garrantzia handia ematen diogu prozesuari eta produktuari berari. Baina prozesua nahiko ziklikoa da. Literatura ostera, literaturak badekoz beste erakargarritasun batzuk, ez innovazioaren aldetik bakarrik, baizik eta barruko tratamentuan, orain dela gutxi, orain daukagu begiko izeneko zigilua, eta deskubritu dugu hildo berri bat, irakurketa erreza, esaten zaio, esan aize ditu diogu, eta orduan hemen publikatuko ditugu literatura lanak, baina euskara errezean. Besteak zailak aldira, mailak daude, mailak daude. Eta euskal literaturan bide batez esango dut, batzuetan gertatzen zaigula, egileek nahi izaten dutela erakutsi zenbat euskara jakiten, eta askotan
ikusten da testuak ez direla beharko luketen bezain, ez dakit, jariatsuak edo bezain naturalak, ez? Gero eta hobetu idazten da, hori ere badinotzut. Baina esate baterako honetan ahalegin berezia egin dugu errez gertadakion irakurleari. Orduan lehenengo eta bat, espazio handiak, zurigune handiak, irudi pila bat, komiki baten erakoa da, testu gutxi eta erreza, ez? Eta ikusi dugu, egundoko arrakasta izan du, ez, liburu honek, Andres Guerreroren Maitasuna zailegi da. Ikusi dugu jendearen gustokoa dela, eta jendeak gozatu egiten duela, eta jendeak gehiago eskatzen duela. Erronka gehiago, bueno, nola eskaini, zelan eskaini literatura eskolan. Eskolan, danotakigu, beti irakurgaiak lantzen direla, eta gainera nahi dugu ikasleak zailtzea eta trebatzea irakurketan. Ze eratako irakurgaiak? Editore jendeak beren beregi sortutako testutxuak, horrek ere bai, baina horrek prozesua lantzeko, baina ikasleak irakurtzen dakinean zer eskaini bazaio, bere gustukoa, bueno, saiatzen gara. Eta horregaitik sortu dugu adibidez gure katalogoan, katalogoan atzekaldean, proposamen batzuk sortu ditugu, baina pixkat ikasleak tentatzeko helburuz, bidaia literarioak, goazen bidaiatzera. Azken batean liburuak bidairako proposamenak dira. Orduan, bidaia hunkigarria, orduan, sentimenduak bereziki lantzen diren liburuen proposamena. Edo bidaia soziala, gai sozialak jorratzen diren literatura. Bidaia artistikoa, artearen inguruan. Bidaia ekologikoa, ez da, hainbat bidaia, ez? Orduan, pentsatzen dugu, eskaintza honekin ikaslea ere motibatuko dala, esango du, bitxu, nire gustoko zera da, intrigaz beteriko bidaia, nik intriga dut gustoko. Bueno, mentxe dauzkazu, irakurgaiak. Hor eskaintzen zaiguna, erakargarria bada, motibatuko gara eta irakurri egingo dugu. Orduan hor egiten dugu ahalegina. Guk esaten diegu gure egilei, ez? Eta orain pixkat azpimarratuko dut hori, ez da egileekiko harremana. Esaten diegu, saia zaitezte irakurlearen paperean jartzen. Eta horretara be ondo egongo da, baina saia zaitezte irakurtzea berez gustoko ez duen ikaslearen paperean jartzen. Produktu bat egiten denean, hartzaile bat egoten da atzean, ezta? Norbaitentzat egiten da hori. Guk gehien bat eskolarako materiala egiten dugu. Orduan, eskolarako diogunean lehenengo daukagu ikaslea buruan, ezta? Lehenengo daukagu ikaslea berazkena delako. Ze bien bitarte horretan dagoz irakasleak eta gurasoak eta zentro zuzendariak eta bat, baina azkenean ikaslearen ganaino heltzen da produktu hori. Orduan, guk ipar hori galdu barik lan egiten dugu eta horregatik nahi izaten dugu testua erraztu, edertu, hori da gure helburua. Didaktismoa dan, bada didaktismoa ere, ezta? Hizkuntzaren bitartez, batetik euskara lantzen dugu, euskara gaia, baina gero gainerako gaiak ere bai, matematika, inguruaren ezagura eta bar, eta hor hizkuntza euskara da bitartekaria. Orduan saiatzen gara bitartekaria ahalik eta errezena izan dadin, ahalik eta funtzionalena izan dadin. Gustatuko litzaidake editore moduan eta begiko barruan ere, hildo desberdina proposatzea. Adibidez bat, bete ukido dana hor, klasikoak, euskarazko klasikoak, oso handi bat daukagu, zergatik? Bueno, zorra ulertzekoa da. Gure klasikoek ez zuten idatzi gaur eguneko gazten interesekoak izateko. Gehienak religiosoak ziren eta testuak dira, garai batekoak testuak dira asko eta asko dezifra ezinak eta ez dira gokiak. Ez, baina egin daiteke bitartekaritza lan ederra hor, ezta? Hor daukagu zor bat, eta gustatuko litzakit hori eskua sartzea, ez? Badira perlak, hor filologo moduan ere deskubritu nituen batzuk, eta editore moduan beste batzuk. Eta orduan egin beharko genuke, perla horrek topatu, neurtu zelan, eta buelta batzuk emon zelan bihurtu erakargarri gaur eguneko gaztearentzat, eta eskaini. Sailkapen erratuak. Zer gertatzen da sailkapen erratuekin? Lehengo sailkapena da sortzaileak, irudigileak, itzultzaileak, ez. Okergoaz. Dana dira sortzaileak. Orduan, sortzeko modu desberdina daude.
guk orain arte sortzailea esaten genion, egileari, zerbait berria edo testu berri bat, idea berri bat garatzen duenari, bale. Baina irudigileak gauza bera egiten du, eta itzultzaile onak ere bai. Orduan, begiko zigiluaren goraldi honetan, ze oso indartzu irten ginen 18an, aurkezpen handi batekin, gero kataloga berrartu genituen Zubi Alfaguaran argitaratuta zeuden zenbait lan mitikoak, Roald fondo guztia, Matilda eta Charlie eta bestea, eta gero bertokoetan bere, Jon Arrese Handirantz, eta Jara, eta Totirena, eta orduan horre danak berrartu ditugu, eta gero nobedadeak ari gara ateratzen urtean. Soseguz, baina gelditu gabe. Eta gero itzulpenak ere egiten ditugu. Itzulpenak lehen ere egiten ziren, baina bestera batera. Eta nun dagoen aldea, lehen adibidez, ni sartu nintzenean oso ohikoa zen ura, baina nahiko harrituta geratu nintzen ikusi nuenean, itzulpen asko ez zirela egiten jatorrizko hizkuntzatik, ez badase gaztelaniatik, ez? Dudarik gabe, pragmatikoki, interesgarri izango zen, ez? Denbora laburrean, ja badaukagu, zigilu berean badago erderazko zera, baina hori ezin da inola ere eredugarri izan, ezta? Orduen, orain begikorekin aukera izan dugu, betiko titulu horrek, bere jatorrizkotik egiteko. Gure langintza gehien bat zentratzen da testu liburu gintzan. Testu liburua, esaten dugunean, atzera begira jartzen gara, gaur egun, testu liburua, ezta esaten dugu. Gaur egun, lehengo testu liburuak, liburu konplexuak dira, eta hasi gara liburu digitalak ere egiten. Eta orduan testu ere badago, egia esan, baina ez da lehengo irudi bera, ez? Lehengo irudia, liburu zera bizkarduna, zera horriak pasatzeko, eta ez? Orain scrollarekin ibiltzen gara, irudia handitzen da, txikitzen da, bideo bat txertatzen da, hori ez da Harry Potteren pelikuletan gertatzen bakarrik, hori gaur egun gure liburuetan gertatzen da. Hotpoten bidez puntu baten sakatu eta zabaltzen da animazio bat, eta ikaragarria da, ez? Gaur egun liburu gintzan dagoen maila da ikaragarria. Horrek papera baztertuko du, guk ezetze uste dugu. Pena da, asko galtzen ari gara hori guztia galduta. Baina, gaur egun gauza dauden moduan daude, digitalarian nagusitzen, gu saiatuko gara aldogun inean digitalari ere bere bihotznioa txertatzen. Eta alde horretatik gure langintza, oso langintza ederra da, ze egunero materialaren gainean egiten dugu lan, baina materiala ez den horrenganaino heltzeko egiten dugu. Eta hori da gure langintza. Egia esan oso lan polita, aberasgarria, eta ederrena behar bada helburua. Helburua da gure biarretziko herritarrak, gure biarretziko langileak, biarretziko personak formatzea eta oinarri on bat ematea gero eurena gara dezaten. Eta orduan, hori da, gure editore moduan gustako litzakit egiten ditudan produktutxu guztietan bihotza jartzea. Bihotz txikiak, handiak, kolore guztietakoak. Heltzeko bihotzen gana, bihotz horren bitartez, ez? Papera kanala aldatuko da, konforme, penagaz, baina aldatuko da digitala, baina bihar beste bat etorriko da, izango da hologramak, eta etzi beste bat, izango da onda magnetikoak, ez zer dakinik, hori aldatuko da, baina ez dan aldatuko, ez dut uste, eta nuke gure, da sentimendu transmisin hori, bihotzetik bihotzerako transmisin hori. Orduan, bihotza jartzen badio gure lanari, bitartekari guztion artean, bihotz bat sortuko dugu, eta ikasleen bihotza unkituko dugu. Eta hori da gure helburua.